Sara Azurza, ongi etorria, txapela. Ezkerrik asko. Zer modu zaude? Ondo. Ondo. Nekatuta pixka bat ondo. Baina ondo, pozik. Ederki, bueno, hemen berriro diskoa, bueno, hemen aurkeztuko dugu eta erakutsiko dugu. Nahi. Zure diskoa Donostian gaude eta Bakaleran eta duela gutxi aurkeztu zenuen Lugaritzen. Hori da. Eta, bueno, behatzi kantutatik, ni behintzat egun hauetan diskoa entzuten eta aztertzen, ustelak ez oildu eta hemen berriro hor hiru single, hiru hit ikusten ditut. Ez da usta txarra, ez? Behatzi kantutik hiru kantu zahar egitea. Bueno, nik ere nahi izan nun, hoe hitak izatea ardun. Ezakiten zerbait intentzio nalki pasadena edo jendeari gustatu zaiona, baina bai badira hiru kantu horiek igual nabarmendu nahi nituen nahi gehien bat. Ondo asmatu, eta ordun kinilan. Bai, ez? Bai, laguntza izaten da beti, pixka bat, baina. Bueno, hemen berriro kantua adibidez, bai konturatu nintzen, aurkezpen kontzertuan oso dantzagarria dala, eta jendea berara altxa zan, dantzatzen, eta gainera ni nabaritzen duen, ezakitzuek angoitik, baina ikusleen artean, jendeak dantzarako joera hori eta besteko ere, dantza eta bestu. Nire horakotan kiston posta sortzen zait barrenean, ze ikusten duzu kantua funtzionatzen dula, eta esango nuke ikerla urobak ere nabaritzula hori, ez? Goitiz zebla, hori iruditu zitzaidan. Ezakita alako kantuak badinan zuretzako etorkizunara begira alako hildo bat, diskon dantzagarri bat egiteko oinarria? Bai, guztiz, gainera hor atera ginenean estenatokitik, eske egia da nire abesti asko bai direla lasaiak, ez nire gustatzen zaizkidalako entzutea eta baita abesteare, igual abesteko niretzako gozagarria bat direlak. Baina hemen berriro intentzio horrekin jaio zen, ez ba, zerbait pandemiatik entozen eta zerbait hola jendearentzako dantzagarria izatea nahi nuen eta hor geldituko zena. Eta estenatoki gainean aurkezpenean nengonean eta ikusi nunean jende altxatu egin zela eta bazekiela abestia kantatzen zegoela. Nik ez nuen asko entzuten goitika, baina banekin jendea abesten ari zela eta gaina aulkitik altxa zela. Eta horrek bai eman dit pixka bat hausnartzeko bide bat, bai ireki dit. Ondo. Zuretzat referentziazkoak diren musikariekin ari zara lanean. Beste belaunaldi batekoa dira, batez ere Lauro ba anaiak, zibilbide luzekoak, ezakit, pentsatzen dut zuretzako hori garrantzitsua dela, ez? Bai, batez ere, bueno, duela asko ezagutzen ditu dalako, beraiek, azkenan beraiek, bueno, bai, ireki zidaten pixka bat mundu hau, ez? Zeni oso gaztean nintzen ezagutu nitunean. Eta niretzako garrantzitsua da, konfiantza dudan jendearekin eta gaina esperientzia duen jendearekin lan egitea. Gero, uste-ustela kantuak ere eskatzen du alako kantua entzun da eta aztertuta replikante moduko bat eta zukor diskorako gartxotu nusain gombidatu zenuen. Zegia da, momentu batzutan, kantuaren zati batzutan, hitzak bai egiten dute bajoarekin eta bateriekin alako badirudi oinarri erritmiko hori, ez? Eta hor oso, ezakit sartu zendun hori pentsatuta edo alderantziz, baina oso egokia dago sartuta hor kantu horretan. Ba, ez zegoen pentsatuta. Nik eragoratzen ez eraman nila abestia eta pixkat moldatzen joan ginela. Eta hor, adibidez, abesti horretan nabarmendu nahi nuke txiki bajistaren papelaz egia esan abestia entzuten baldin badezu badago horre, bueno, bajo eta baterien arteko jolas bat niri oso garrantzitsu irizun zaitela abestian. Oinarria baita. Gainera, lehen kontzertuetan egiten genuna da beraiek sartzen ziren intro moduko batekin beraien artean jolastuz eta gero sartzen ginen ikerretan. Hori ez genuen egin kontzertuan. Baina oinarrian dago eta egia esan ezen zerbait pentsatuta zegona, baina horrela espontaneo kiatea zen. Eta alako ez usteko ikuslentzat ere izan zen, dantzari bat ere atera zara. Zu ere desagertu zinen eta atera zinen ikuslen artean. Une bat zen jendea galduta zeon handik atea bartzen duen, baina hori ere izan zen, ezakit hori errepikatzeko asmoa dezun, kontzertuetan? Hombre, formatuak, bueno, ematen baldin baditu hori egiteko aukera, bai. Gia da gustatuko litzaiakela, baina beti dependen olakoan ez denatokia, eran bandaiteken dantzari bat, ez.
Eta lagunen, etxekoen eta auzokoen artean, lehenengo, oza, diskoa lehenengo aldiz jendaurren aurkeztea hori, nola eraman zenuen egun batzuk lehenago eta kontzertuan bertan? Ba, egia esan egun batzuk lehenago nahiko lasain egon. Eta esaten, jo, ez nago bat ere urduri, eta soinu frugan ez nago bat ere urduri. Bueno, goizean, bai egia, esan barde goizean oso urduri nengoela. Ezin nula, oza, ez nekin nun sartu. Soinu frugan oso lasai gelitu nintzen, eta gero, ez denantokira ego baina, hogeita mar minutu lehenago, izugarrizko presioa sartu zitzaidan. Jo, ba hori ez, familia eta senideak eta lagunak denak hor zeudelako. Eta baita, bueno, ba, industrian bueno, jakitunak ere banekin hor zeudela. Eta, ba, bueno, sartu zitzean hor pixka bat urdu gritasuna. Eta alako ajerik utzi dizu, aje emozionalik edo... Bai, eta berriro egiteko gogoa ere, bai. Hemen berriro egiteko. Ja, hori da. Ba, egia esan, kantu hauen alde ere, ba, jozen duen ere aspaldiko kantu bat ere, eta nabari da, konparazioan, salto artistiko handia eman dezula, ez, kantu batzuetatik bestetara. Behar bada igual diskoa gehiago landu dezu, normala denez ere, ba, garapen bat ere izan dezu, ez? Bai, bueno, kontzertuan jo nituen abesti zarrak, ba, zuk esaten duzun adibidez, 2017an egindakoa da, orduan imaginatu zen ba denbora pasa den, eta gainean nik momentu hortan ez dakit 19-20 urte izango nituen, eta 20-19 urte izatetik orain, ez dut esango adina, ez 26 urte eukitzera, ba badago salto pixka bat ez, eta hor esango nuke bai diskoa gehiago landu detela, eta baita ni ere landu naizela. Edo nire burua landu detela artistikoki baita ere. Eta bide horretan ikusten da estetika asko zaintzen dezula, ze hemen diskoan, bueno, bazalean agertzen da ikusten duena da zure orrazkera batekin eta kuante bereziekin, eta emanaldian ere protagonismoa handi hartu zuten, ze zintzilik zeuden gu iritsi gineneako, eta gero, bueno, horre ibilizinean jolasean, ez? Jolasean eta bai, korapilatu ziren baita. Esaten nondik ateako naiz, atean nintzen. Baina bai, estetika bai da niretzako garrantzitsua. Eta bueno, diskoan azalean erabileten estetika zuzenera eramatea baita ere ez, guanteekin, eta horre ez da ikusten, baina jantzia ere berdina zen. Ordu, bueno, nik uste dut gaina hori ikusleak eta entzuleak, baina baita kontzertura jotean ikusleak hori nabarit duela. Eta baita horre ematen dio balio bat. Eta kandelak ze zentzu izan dezakete, ze merchandisingan ere eskaintzen dituzten. Bai, oraindik ez dut jarri salgai online, baina bai kontzertuan kandelak eraman nituela, eskuz eginak, gainera, etxean eginak. Eta... Zer horrek eginak? Ba, nire mutilak eginak, baina etxean eginak. Etxean eginak. Bai, eta kontraportan ikusi dezakezu kandelak daudela. Pixka bat, abesti hau kandeletatik sortu, oza, abesti hau barkatu disko hau, kandeletatik jaiozelako baitarenik, azkenean konturatu nintzelako. Abestiak ez ditudan bakoitzean edo, hola momentu intimo bakoitzean, ba, kandelak euki behar ditutela inguruan. Eta, bueno, ba, ideia originala ditu zitzaidan, eta simbolikoki, ba, igual aproposa, ez dakit. La Luna, frantsesez amaitu duzu diskoa. Bai. Nola da, aurrekoetan euskeraz, inglesez ez duzu, orain frantsesa txertatu duzu. Bai, jende asko galdetu dit egia esan, etzelako, bueno, inoiz ez etzelako frantsesez abestirik egin. Frantzian bizi nintzen, bizi izan dakoa naiz, 15 urte nituela, eta bertan ikasi nuen frantsesa, eta jende asko esan zidan, esaten zidan, jo, frantsesez egin martezu bat, ez dakilako jendeak behindekan frantsesez egin ezakizunik. Eta niretzako ere erronka bat izan zen, ze nintzen nintzen saiatu. Eta esan, bueno, guazen zerbait egitera. Eta egia esan, ez nuen esan guazen abesti bat frantsesez egitera, zino melodia atera nuenean horrela atera zitzaidan, eta hau da emaitza.
zu bestela ere, zure ogibidean, komunikazio munduan zabiltza, frantsesa, inglesa, horiek erabiltzen dituzu, ez? Bai, nire ogibide ofizial, esango nuke. Bai, erabiltzen ditut frantsesa, inglesa, bueno, lau hizkuntzak, euskera, gaztelera, frantsesa eta inglesa, orduan. Oraindik an horri biltzen naiz trebatzen nire hizkuntzak. Eta ingelesez abestu dituzun bi horiek ere, aurrera ateratzen zaizkizu, kantuak egiterakoan ere hitzak ateratzen zaizkizu, ondoren letra osatzen hasten zara? Bai, gehien bat, bai. Melodia egiterakoan badaude batzuk euskeraz ateratzen zaizkianak, baina beste batzuk ingelesez eta ingelesezko asko euskera batu egin ditut ere, bai. Eskenik nire egunerokotasunan entzut dituten abestiak ingelesez dira. Eta orduan, olako nahi gabe estilo, olako estiloan, abesti bat egiterako garaian, nahi gabe sonoridadea, ja, inglesezko ateratzen zait, igual ez detitzik esaten. Yeah. Baina bai esan dezaket. Spanglisha, ez? Bai, olako, bai, itzasmatu batzuk inglesez ateratzen zaizkit. Mm-hmm. Bueno, inglesezko fonetikarekin. Bai, hori da. Eta askotan, lehen gehiago, abesti horiek inglesez izaten bukatzen zuten, eta gaur egun saiatzen naiz euskerara apostu gehiago egiten. Eta soul, funk, musika hori batez ere soul musika igual da gehien nabaritzen dana edo joera hori ikusten da. Zagi, zure belaunelikoen artean retro bezala hartzen zaituzte edo zer da entzuten dezuna? Zure lagunek seguraski beste estilo batzuk entzuten dituztela. Bai, egia esan nire lagun artean edo nire inguruan ez dago jende asko lako estilo entzuten duenik. Baina momentu arte zu harrapatu zintuen musika horrek, gaztetan edo? Bai, beti da nik, gaztetan. Egia da, pues, lehen referente mitikoagoak neuzkala, igual, ba, Adele edo Amy Winehouse bat, eta gaur egun indie, soul, bai, beste artista ez ezagunago batzuk aurkitzen jun naizela. Eta, bueno, horren aldea postua egin dut. A ber, ez dakit, retro nahi zen edo ez, bai, baliteke pixka bat nire barruan retro izatea, eta holako arima zartxo bat badaukat sartuta, uh-huh. Baina, bueno. Kontzertu eta diskoa esaidazu kantuarekin, azten da, bai diskoa eta kontzertuan ere, eta horzu gitarra ere jotzen duzu. Eta ez dakit nola irakurri buru hori edo ni, aipatzen duzu. Ez dakit hor, zalantza, euskortasun hori behar bada aipatzen da letra horietan? Bai, azkenean abesti hau jaio zen, ba, askotan uste dugu bestea dela, ez? Ez dakit nola ulertu, baina eta gelditu zaite, eta zu, yeah. Eta zure burua, hori euskortasun hori, ez? Mm-hmm. Askotan, ba, hau tendentzia hori esateko, bueno, dena besteengan botatzeko bezala, ez? Eta amodiozko abesti bat da berez, bai. Hasierako momentuetan oinarritzen dena eta askotan ba esate ez zaitut ulertzen, baina bueno, zu ere zure ulertu beharko ez horretarako. Ta bako, batzutan nahikoa lan daukagu gure buruarekin, ez da? Bai, askotan bai. Bueno, barrura begirako hitzak dira kantu askotan, ez? Eta hor bada joera bat ez lehenago abestetan gehiago behar bada garai batean. Norbaiti, o zerbaiti, o zerbaiten alde edo kontra. Eta orain gai intimoa gehiago ez nabarmentzen ari dira, ez? Zuen belaunaldien artean, hori nabaritzen dezuzuk hori? Bai, egia da, jo, lehen hori zerbaiten alde edo kontra aldarrikatzen zen asko, igual, aurreko belaunaldietan, eta bai, ez dakit, igual barrura begiratzeko joera hundirik etzegoelako edo tabu bat zelako gehiago, baina bai ez dakit zergatik ez dakitzen den erantzun zuzena, baina bai egia da azken belaunaldietan eta geroz eta gehiago ikusten ari dela ez, ba, bakoitzak barrura begiratzen ari dela eta horretarako musika edo beste arte batzuk tresna bezala erabiltzen ditugula. Ez dakit igual bai normaltasun bide bat ireki degulako, olako gauzak egiteko edo beharra degulako edo gaur egun bizimoduan eskatzen dulako iuka olako barne planteamendu bat egitera, ez dakit. Mm-hmm. Eta zeruek asoan sentimendu horiek izbiakatza asko kostatzen zaizu? Ez,
Gia esan ez, eta askotan hitz bilakatzen direnean konturatzen nahi ni ere bai zergatik, bueno, nire egoeraren edo bai, emozio egoeraren zergatia. Orduan eskertzen dut hitzetan jartzea, ze askotan ema erantzuna ematen didate. Ja. Eta zuk sormen prozesurako badazu joera zehatzik edo? Lehen gehiago zen, ba, gitarra hartu eta jolasten ibili, gero melodia asmatu, letra jarri gainetik, eta gaur egun egia esan, naiz hainbeste sartzen horrelako bide konbentzionalean askotan adibidez kaletik ni joanean eta entzut melodia bat hasten naizenean imaginatzen grabatu egiten dut, gero grabatutakoa entzun, horren gainetik ba, estrofa bat, beste bat, gero estribillo bat, zubi bat, gero lo hartu baino lehen ere etortzen zaizkit gauza batzuk, gero modu hola gitarra hartuta ere bai. Saiatzen naiz ez beti berdin egiten eta emaitzak, bueno, desberdinak dira. Eta zure ideia horietatik taldera eramaterakoan aldaketa handia izaten da? Bai, batzutan bai. Igual notatzen da gitarrarekin hasten naizenan artzia konposatzen, igual konposaketa bai dela konbentzionalagoa edo soinu poperoagoak dira eta hasten naizenan hola pixka bat kaletik nabilela edo jolasten bai azkenan beste bide bat aurkitzen dute abestiek taldera eramate ditutenean, baina bueno, ez dute, osea, taldeak ez du zertan abestia aldatu behar, azkenean ni naiz gidatzen dituna. Baina bari ditu nuna zen, gorputz espresialdetik oso do behar bada naturala ateratzen zaizu, baina oso ondo egoten dakizu eszenarioan, eta eskuen mugimenduak eta dominio handia, ze jende asko nolabait... Esan diate asko, eh? Hori esan dizu. Bai. Bueno, eske txikitatik dantzatu dut. Orduan ez dakit gainera kontzertuan egon zen dantzaria txikitako laguna duzu edo zurekin. Bueno, berek nere, bueno, elkar dantzatzen genuen eta igual eszenatokian dantzatzen egote horrek, ba, ez dakit lau urte nituenetik eman dit mugimendu aldetik hor, ez, abantai txiki bat. Egia asko esan diatela jendeak ze elegante mugitzen zen eta besak nola mugitzen dituzun. Ez dakit, momentuan horrela ateratzen zain nahi gabe. Ez dut pentsatzen, batzutan esaten dut, venga, da nengo eta momentu horretan, baina gero ja momentua izten denean, ba, atatzen den, atatzen da. Eta bestalde, gara hauetan, jende oso izpotoloak eta saretan jende oso, zakitu oso solemne jartzen den gara hauetan, zuk, abesti, zure disko kantu politienetako batean aipatzen duzu, ez? Esaldi bat oso nadana eta ez du zergatik ganan bai ez tapen bat izan behar, bezik eta galdera bat bezala plantatzen duzu eta esaten duzu, maitatzea abestirik ba aldago, ez? Bai, ezke, jo, honetan, izan zen abesti bat, gau baten iatzen duena hola, pixka frustratua, ez? Itz potoloa hauekin, bueno, egia sare sozialetan asko hitz egiten dela, ba, bueno... Bai, posizio dinamikoa eta hartzea, ez? Eta askotan horrek ere hori zaigu gustatzen, askotan, eta bida... Azkenan inportaduna zer da, maitatzea, ez? Odo, zer egiten gaitu zorion txu, ba, nahi behintzat maitatzeak eta maitatua izateak, edo... Eta azkenan ez, guztiaren oinarri pixkat erromantikoa, eskez du maitasun erromantikoa zertan izan behar, da azkenean bizikidetza bat ez, eta dena maitasunetik egin behar dela. Hori nahi nuen pixka bat aldarrikatu, azkenean hori gabe, zer gera. Hori uste-ustela kantuan kartxotun zainekin batera, zuzenean ere, lehenengo kontzertan ere zurekin izan zen, parte hartu zuen ere. Urrengo emanaldi hor du, maiatzean esan didazu, Hernanin izango zerrela, ez? Maiatzaren lauean, Hernanin, Biteri Kulturetxean. Eta zuzenean zu kontratatzeko, zurekin jarri behar da zuzenean harremanetan, edo aprobetsatu guain txap horren salmenta egiteko. Bai, info.sarazurza@gmail.com era idatziz, edo zuzenean sare sozialetan idatziz, ze webgunerik oraindik ez daukat, egingo dut, baina indikan ez daukat. Edo hori, e-mail bat edo sare sozialetan. Bitartean, maiatzean orduan, taldearekin izango zara? Bai, talde osoa Biterin, hori da.
Zondo, ba, beste aldetik ere, beste esaldi bat esogoko dudana da, aipatzen duzuna, bide xumeak zeharkatuz bakea bilatuko dugu. Eta badauka lotura lehen esan dizudan horrekin, ez? Halako bai. Esaldi handi hoien artean, ez gure barrura begira, baino azkenean bide errezenetik ere topa daiteke gure barne bakea. Bai, hori da, da pixka bat askotan saiatzen gerala dena alo grande egiten, ez? Edo eta, epiko. Edo epiko, etzi? Edo oberen eta gaur egun da kompetentzia ere bai. Bai, ja. Ezkenan, ire xumeen, o xumea, baina zuretzako ona baldin bada, jarraitu zazurtikan ez du zertan beti epikoa da handia izan behar, igual xumeak ere oso handia da. Mm-hmm. Ederki ba, zorterik onena, Sara. Eskerrik asko. Antiguan bizi, bideoklipa grabatu eta diskoa aurkeztu, donostiarra ala antiguotarra zara? Bueno, hau antiguotarrek ez bat esaten antiguotarra naiz dela, ilingo diate, hasik antiguotarra naiz. Bertsolari, zuzenekoetan eskuekin zer egin ikastaroa eskainiko zenieke? Ez, desesperatu egin nintzelako. Bisean, literalki, beste bat eskaini zenuen. Hori zer da, bisen aurka zaudela, ala hobe dela ikusleak gogoz uztea? Bisen aurka. CD-aren barrualdeko liburuxka zuri beltzean, jaunartzen garaira joan zaigu burua. Ba, baliteke, baliteke. Egia esan, nire jaunartzeko argazkien antzekoak dira. 1987an jaiotako zenbatek erosi dizute CD-a? Nire lagunek bakarrik. Euskeraz, ingelesez eta frantsesez abesten duzu. Txineraz abestuko duzu urrengoan akaso? Saiatuko nintzateke, baina igual gehiegitxo da, hau eskatzea.